Protesta Barakaldon, etxebizitza bat izateko eskubidea ez bermatzeagatik, eta eskubide hori zozketatzeagatik. Urrian zehar, Barakaldoko familiek izen eman behar dute eretzan. Hori egitean, udal gobernu taldeak zozketatzea erabaki duen 78 etxebizitza babestuetako baten zozketan parte hartu ahal izango dute. Lursail publikoetan etxebizitza izateko eskubidea zozketatzea erabaki da. Barakaldoko udala, lurzoruaren 77%aren jabea da, eta Aldundiak gainerako 34%aren jabea. Gainera, etxebizitza publiko bat eskatzen duen 100 barakaldar familiek ezin dituzte onartu etxebizitza eskuratzeko baldintzak. Etxebizitzaren euskal zerbitzuan 4.295 familia daude izen emanda alokairu eskatzaile gisa. Mobilizazioa, udaletako gizarte zerbitzuek egungo legeria ez dutela aplikatu salatzeko. Legeria horren arabera, etxegabetxe bat pairetzen duten edo etxebizitza duin bat lortzeko zailtasuna dituzten familiei bizitegi alternatiba bat eman behar zaie.